Kaixo erronkako lagunoi, zer moduz doaz entrenamenduak, dagoeneko 14. astean sartuko gara, 18 soilik dira, beraz, azken txanpan sartzeragoaz. Aste honetako entrenamenduari dagokionez, Hektorrek 3 eguneko entrenamendua jarri dugu eta ondoren beste 2 egun aukeran. Eta ohiko moduan, astelenean igeriketarekin hasiko gara, 1500 metro egingo ditugu denera eta beharko dugun material bakarra kasu honetan pula da, ezta? Beraz, lehenik materiale gabe, 4 aldiz 50 metro egingo ditugu, hau da, 2 luze, bat intentsitatean eta arnasketa bilaterala deiturikoan. 50 metroak 2 luzeak egiten ditugu bakoitzean, 15 segundu deskantsatuko dugu. Eta bloke hau 4 aldiz errepikatu. Jarraian, 6 aldiz 200 metro egingo ditugu igeri, eta 30 segunduko deskanso egingo dugu 200 metro egiten ditugun bakoitzean. Baina 200 metro hauek ez dira estilo librean izango. Hain zuzen, 50 metro eiruan, 10 segundu deskantsatuz, jarraian 100 metro lasaixiago ebian, 15 segundu deskantsatuz, eta azkenik berriro ere eirura salto egingo dugu eta 50 metro egingo ditugu, 2 luze. Hau esan bezala beraz, bloke hau 6 aldiz errepikatuko dugu. Baina, beste zailtasun bat ere badu hor ikusiko duzue, impares pull, pares PP, hau lehenengo aldia da jartzen diguna, antza gu joan behar dugu luzea kontatzen, ez? Beraz, lehenengo luzea egiten dugunean, imparea, pula hankartean egingo dugu. Bigarrena, parea izango litzatekena, punto muerto, ez? Hau egina dugu, dagoeneko, beso bat aurrean dagoenean, beste besoa etorri arte, urrengoak ez du giroa egingo, ez? Eta ohikoa dugun moduan, igerilekutik atera eta gimnasiora joango gara, pesak egitera. Eta honekin, astelenekoa amaitutzat emango dugu. Asteartean, bizikleta egingo dugu, 55, 60 minutu aukeran, hau da 3 ordu laurden, ordu bete, daukazuen gogo eta denboraren arabera. Baina hori bai baldintza moduan malkartsua izan behar du aukeratzen dugun ruta horrek, ez? Jarraian, bizikleta utzi eta korrika egingo dugu, 5 minutu egingo ditugu eiruan eta jarraian lasai-lasai, beste 5 minutu lasai-lasai. Kontuan izan ordea, astearteko entrenamendu hau aukerazkoa dela eta ostegunerako jarri digun oain azalduko dudan saio hau ere aukerazkoa da. Igeriketa jarri digu kasu honetan, 250 metro igerian, alde banakako arnasketa metodoa erabiliaz. Eta hemen dator zailtasuna, ez? Bigarren zati honetan ulertzen zailagoa dena, beraz, lasai-lasai azalduko dugu. 4 aldiz, 25 metro egingo ditugu, luze bat, eta hau izango da esprinean, ez? Dena emanez, topera. Behin esprina begitean, 80 segunduko deskansoa egingo dugu. Eta jarraian, 600 metro egingo ditugu igerian. Asko da, baina, ebi intensitatean, lasai, nahiko lasai, eta jarraian, 2 aldiz, 25 metro egingo ditugu, 25 metro hauek, hasieran bezala, esprinean, berriro ere, topera dena emanez. Eta behin hau egitean, 80 segunduko deskansoa egingo dugu. Ondoren, lasai-lasai hau bai, 100 metro egingo ditugu, txalupa edo espalda formatuan, entrenamendua amaitutzat emateko. Eta esan dugu, hau ere astearteko bezala aukerazkoa dela. Hemen jarri digu Hektorrek neoprenoa. Antza, zuetako batzuk, dagoeneko neoprenoa probatzen hasi nahi baldin baduzue, probako egunean, bai Lekeition edo bai Donostin edo beste proba batean neoprenoa erabili behar duzuelako, ohikoa gomendagarria izan daiteke, bai igerilekuan edo itsasora ateratzen bazarete oraindik hobeto, baina igerilekuan bada ere neoprenoa probatzen hastea, igeriketa asko aldatzen delako neoprenoarekin edo gabe. Eta orain bai, ostirala ez da hautazko entrenamendua, beraz, bai edo bai beharko duzue, eta bizikleta izango da. 80 minutu bizikletan, eta ondoren, etorkigu 80 minutu bizikletan, eta hori bai malkartsua izatea eskatzen digu, eta ondoren hemen bigarren bloke badator, urdinez agertzen zaiguna, hau bai zailtxeagoa da, beraz, hau ere poliki-poliki azalduko dugu. 15 minutu egingo ditugu ebi intensitatean, jarraian intensitatea igoko dugu eta 20 minutu egingo ditugu,
berriro bueltan intentsitatea jetxiko dugu, eta ebi intentsitatean 10 minutu egingo ditugu, ezta? Eta honekin, ostiraleko entrenamendua bizikletarena amaitutzat emango dugu. Igandean berriz, korrika egingo dugu, hau ere ez da hautazkoa, eta 10 minutu korri eginez hasiko gara, ondoren 8 aldiz errepikatuko dugun blokea izango da, 20 segundu ebostean, hau da, tope, ebostean, jarraian 40 segundu ebian, eta ondoren berriro ere 5 minutu ebian topean. Hau egin ondoren, 4 aldiz errepikatuko dugu 20 segundu ebostean, 40 segundu ebian. Eta amaitzeko, 3 minutu, lasai eutxean, gure onera bueltatzeko pixkanaka korrika. Hoxe izan da, aste hontako entrenamendua. Animo guztioi, bakizue beti oso gustura jasotzen ditugula zuen argazki eta bideoak bai Telegramen eta saretan. Animo, egiten ari zaretena izugarria da, eta helmuga gainean dugu, beraz, tope, animo.